Iragarri nahi dizuegu Euskal Herria Bilduk manifestaziora deitzen duela hurrengo abenduaren 6an Euskal Errepublika aldarrikatzeko. Data ez da kasualitatea. Espainiako Konstituzioa onartu zenetik 40 urte betetzen diren egun berean, EH Bilduren proiektu politikoarekin bat egiten dugun emakume eta gizonak Bilboko kaleetara aterako gara. Egiazko demokrazia batean bizi nahi dugula esatera. Zer izan nahi dugun eta zer nolako Euskal Herrian bizi nahi dugun erabakitzeko eskubidea daukagula esatera. Bilboko kaleetara aterako gara argi usteko Euskal Errepublika batean bizi nahi dugula. Askatasunak, demokrazia eta justizia soziala oinarri izango dituen Euskal Herrian bizi nahi dugula. Gaur egun eta azken 40 urteetan hori ez delako posible izan. Espainiako Konstituzioak ez du ordezkatzen Euskal gizartearen gehiengoaren pentsakera politikoa, soziala, kulturala eta ekonomikoa. Euskal gizartearen gehiengo handi batek ez du bere burua ordezkatua ikusten Konstituzio horretan. Askatasunen bermea izan beharko litzatekeena, inposizioaren oinarria eta giltzarrapoa baino ez da. Horren erakusle da atzo Gasteizko parlamentuan ikusitakoa. Gehiengo politiko handi batek argi utzi baitzuen ez duela bere egiten Espainiako Konstituzioa eta bestelako oinarrien gainean eraikitako Euskal gizartea nahi duela. Nik 34 urte ditut. Nik ezin izan nuen Konstituzio hori bozkatu. Nik ezin izan dut erabaki nire herriaren gainean dagoen arau nagusi hori. Nire ideal eta nahi politiko, sozial, kultural eta ekonomikoak mugatzen dituen arau hori ezin izan dut nik erabaki. Eta nire egoera berean daude milaka eta milaka Euskal Herritar. Baina duela 40 urte erabakitzeko eskubidea izan zuten Euskal Herritarrek ere, ez zioten babes nahikorik eman Konstituzio horri. Duela 40 urteko emakume eta gizonek oso argi utzi zuten hori ez zela bere Konstituzioa, soilik 130% babesa jaso baitzuen gure herrian. Espainiako Konstituzioa kutsatuta eta helburu argi eta garbi batekin jaio zen 78ko erregimena egonkortzea alegia. Eta erregimen hori 40 urteko garai ilun, inposizioaren eta eskubideen ukazioaren jarraipena baino ez da. Hau da, 40 urteko diktaduraren jarraipena. 40 urteko isiltasuna kudeatu zutenen helburuak garbira pasatzea eta demokrazia itxurak ematea baino ez da Espainiako Konstituzioa. Eta helburu horiek aipatuta bakarra dago guztien gainetik, Espainiako batasuna mantentzea. Franco diktadoreak ondo esan zuen hil aurretik, lo dejo todo atado y bien atado. Eta lotzen duena Espainiako Konstituzioa da. Bere etorkizuna erabakitzeko kalean eta instituzioetan lanean ari den Kataluniako herriak ondo daki hori. Ondo dakite hori herriari erabakitzeko eskubidea praktikaen jartzeko tresnak eman zizkieten ordezkari politiko eta instituzional katalanek. Espetxarekin eta erbestealdiarekin ordaintzen ari direlako egin zutena. Eta ondo baino hobeto dakite gure herriak nola bizi nahi duen erabaki ahal izateko azken urteetan lanean aritu diren Euskal Herritarrek. Euskal gizartearen gehiengo politikoak eta sozialak nahi duen hori praktikan jartzeko urrats sendo eta eraginkorrak eman dituzten guztiek, Espainiako Konstituzioaren arresiarekin eta Espainiako estatuko agintari politiko, judizial, militarren intolerantziarekin eta errepresioarekin topo egin dute. Horregatik guztiagatik, hurrengo abenduaren 6an Bilboko kaleetara aterako gara Euskal Errepublika aldarrikatzera. Euskal gizartearen gehiengoak bere etorkizun politiko, ekonomiko eta soziala erabaki nahi duela aldarrikatzera. Espainiako Konstituzioak eskubidedun pertsona eta herri libre bezala garatzea ukatzen digula adieraztea. Bilboko kaleetara irtengo gara hobeto bizi nahi dugula esatera. Bakean, askatasunean eta demokrazian bizi nahi dugula. Herritar orok bere eskubide politiko, ekonomiko eta sozialak bermatuak izango dituen gizartean bizi nahi dugula esatera. Azken batean, Euskal Herria duin eta demokratikoan bizi nahi dugula argi ustera aterako gara Bilboko kaleetara.
Irizpide horiekin bat egiten duten euskal herritar guztiek hitzordua daukate abenduaren 6ko eguerdian, Bilboko kaleetan. Espainiako Konstituzioak 40 urte betetzen dituenean, ospatzeko ezer ez daukagulako, eta bai asko irabazteko. Gure askatasuna, abenduaren 6an, denok Bilbora.